familiarekin eta betiko lagunekin elkartzeko unea. Eta guretzat, berriz ere, geroa gaurdanik eraikitzeko momentua. 2020 urtean, Aztarrika Gazte Asanblada gaztetxe baten beharra larrikatzen hasi zenetik pasada denbora pixkat. Gaur, 5 urte pasata, hemen gaude. Aztarrika, Ziortza, Kulturgunea, Gaztelekua eta beste bat norbanako. Gaztetasuna bizi eta antolatzeko leku baten bila. Kultura egiteko eta sentitzeko aterpe baten bila. Astialdiaz gozatzeko txoko berri baten bila. Bidean, 11 bilera, eztabaida eta zalantza. 11 galdera, beldur eta ardura. Herria eraldatzeko nahia, etorkizun berri bati eusteko grina eta sugarra. Lana egin dugu erruz eta lan guzti horren ondoren hemen gaude. Bidearen zati handi bat eginda, baina beste zati garrantzitsu bat egiteke. Aurtengoa, zalantzari gabe guretzat, Harrobitxulo izenaren urtea izan da. Elkarguneare izena jarri eta proiektua herriari aurkeztu genion urte hasieran egin genuen aurkezpen eder hartan. Orduztik izan dira harrobierak, harrobiltzarrak, harrotomolak eta harrobiekintzak. Bidean gabiltza beraz, harrobidean. Esan bezala, aurten izena eta marka aireratzearekin batera, Harrobitxulo lantaldea bi ildo nagusietan banatu genuen. Bata, barrura begirakoa. Harrobitxulok izango duen izaera juridikoa, kudeaketa eta barne antolaketaren inguruan formatzen eta eztabaidatzen aritu dena. Eta bestetik, Harrobitxulo osatzen dugun eragileen arteko sinergiak estutzen eta proiektua usurbilen gizarteratzen aritu dena. Harrobiekintzen lantaldea. Lantalde honen ardura izan da, besteak beste, gero bat gaurdanik Harrobitxulo eraikitzen topaketa hauek antolatzea. Lehengo urteko filosofia berdinari jarraituz. Udarregi pareko belardian eraikuntza makinak lanean hasi aurretik, Harrobitxulo eraikitzen hasi behar dugu. Proiektuan parte hartzen dugun eragileok, proiektura gerturatu diren norbanako eta etorkizunean batuko direnekin. Gaztetasuna, kultura eta astialdia lantzeko eta egiteko beste modu bat badagoela aldarrikatuz. Elkarrekin, indarrak batuz, lortu nahi ditugun aldaketa horiek eraginkorragoak eta iraunkorragoak izango direlako. Batasun honetan oinarritu behar da Harrobitxulo. Usurbilgo eragileen eta norbanakoon batasunean. Herritarron batasunean. Proiektuan hitza eta eraldatzailea baita. Irekia eta bere ideiak argi dituena. Horregatik, izaera honi jarraika eta honekin fidel izan nahiean, antolatu ditugu aurten ere gero bat gaurdanik Harrobitxulo eraikitzen topaketak. Egitarauan hitza eta osatua. Gaztetasunez, astialdiz eta kulturaz blaitua. Herritar guztiei eskenia. Harrobitxulo martxan da, bidean gara, harrobidean. Bide luzea eginda, baina oraindik tarte polita egiteke. Gero bat gaurdanik eraikitzen elkarrekin.